ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Kaixo eta ongi etorri Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 31. atalera. Naiz irratian, astearte eta larunbat gabetan FM-ean gauerdian entzun gaitzakezue, eta gainera ostegunero Twitchen Gamerauntziko kanalean izango ga 6:30etan, eta 8:00etan bergarako txapa irratian. Hemen estula artean ibiliko ga gaur, ze hola gare, baina saiatuko ga ahalik eta onduen disimulatzen, eta ordu betetxo txukun bat egiten. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko, modurik onena agian gamerauntzia.eus webgunean daukazue, eduki askorekin, eta Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatzen baldin baduzue, bertan izango gaituzue baitza jende pila bat, eztabaida eta albiste asko komentatzen. Hau dana esan da, nerekin dare Aritz eta Lander, haupa. Asko ibilizate aste honetan, eukidozu astiri jolasteko, edo badare hor gertatzen, gabizen gantxo batzuk, Landerrek adibidez baina astebukaeran mobidu dauka. Bai, alanda begonda deporatxu, zelda hartzeko eta ja nahiko txupasatako. Nengoen ez dugu erroa zeldari buruz, baina, egongo da hortarako tartetxu besti erratxaio ematen. Orduan, batez ere zeldari ematen ibiliza aste honetan. Normala da. Vale, nibe probatu do de neseko zelda, probatuta neukan, baina, espaldiko parte zoin jaipakin eta, esan do, noia pizka kaina sartzera, eta, inoiz baino gehiago aurreratu dut, ez denbora asko sartzea gaitik, baizik eta, azkenian dio joku nahiko simpleak, igual sarrak izate gaitik, baina gaur egun ere, entretenigarriakin leizkenak. Eta kuriosu da, inbeste urteren ostian. Eta zu, Aritz? Nik gero itzengo deun Diablo lauan ibilin daiz astebukaran, eta astean zehar ez denborik ezertako duki. Vale, oso ondo. Orduan gero komentatuko dugunez, ondo baderitzozue, kareta eta hasi. Hori. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Aztien egiz izan, azkenengo irratsaietan ez dugu horren beste albiste handi talakoak, baina aztion danak pilatu dire, eta, danetari dikogu, baina honena igualez, albiste gize barri txarrakaz asti izango da. Ze, aurtengo bi bideojoku handizenetakoak atzerapen esanguratsuak jasan dabez. Alde batetik Team Cherryn Hollow Knight Silson dekogu, hori ja nire barnien hor minpia etzen dozten gero eratxia. Eta bestetik, alde batetik kaleratu daun joku edau, Hogwarts Legacy, baina bere Switcheko bertsinoa uste baino berandu hau ikusteko da probatzeko aukeriuko dugu, ezta? Lehenengo komentu egune Silson, iazko Xboxen udako orkezpenien, bertan komente esan ez, 2023ko ekaina baino harin hau estrenatuko zala, ez? Bertan egongo ziren joku danak. Egize da, Team Cherryk ez palain, bai ez da ben ofizialik, ez? Ez pinezen, egize da, ez ukatu bez, ez? Baina, Matthew Griffin, ez? Taldeko marketing arduradunek jakitera monda benez, hori bai bazan asmoa, urtebeteko epe horretan kaleratzi izan asmoa, baina azkenien geroratzeko asmoa hartu da, bez? Bai izan bier da, normalien badak izuzalako geroratzi dire, jokuen garapen prozesu gualtxartu doalako, edo eta ez, alako arrazoiek izaten dire tartien. Kasu honetan ez, alde positibo bateko bai albiste honek, ze, ez da arazoan gatik izen, ez? Hasieran irudikatu biena, baina abentura handiz haue eratzen dabiz. Egiz izan hori da Silsonen jatorriz ebe bai, ez? Berez Silson hau, bigarren joku hau, jatorrizko jokuen DLC bat izen behar zan, baina, handitzen eta handitzen juzan, eta azkenin hortik, bigarren atalau kaleratzie, prestetie pentsa bien, ez? Baina, bai badagize, itxarote hau luzeitzen da biela, 2019 urteko txailien iragarri bien berez Silson, eta ordutik ona, ez dugu ekin apenas parririk ez, 2 trailer jaso duguz, eta isiltasuna gehizen bat. Ondo dago ez, noiz ipenien jasotxi barriren bat edo beste, Team Cherrykoak bazenien laukatu dire, tal cual, ez dago askoz jente gehiago horren estudizoan. Baina, asmo hori badekie, aurten kaleratzeko aia ikusko dugu, bai izan dabe berrizek eta hozenien, hor ikusko dugu zela ez, ondo jasoko dugu zela, baina momentuz itxaronen bierko dugu. Eta bestetik, komentu dugun moduen Hogwarts Legacy, Warner Bros. Gamesek jakitera monda benez,
azaroaren 14an estreneko da Switchen azkenik. Nahiko geroratze potenti jaso du, ze ustailak 25 estrenatzeko aurreikusita egon da oinartien. Eta kasu honetan bai, ezta? Lehentasune alik eta esperientziarik onena sortzie dala dinoie. Bueno, arazoak azabi segurunik, ez da harritxeko abez, ez? PlayStation 5, Xbox Series, PC, oin gitzi... Switchak hori Hogwarts Legacy ejekutatzea, Hori da, ez da lan erreza izan, jo. Bai, eta iragarri zanien, ez, Switcherako zala asko esaten bien, seguru dela, laino bidezko bertxinoa eta ez. Orduen, oino kosta bai ez, tatu uste nik, nadiboekin moiduko badan edo ez, hor bueltak ebilko gara. Baina nik uste kaleratuko dela denporigaz, asko tinoi, ez, seguru bertan bera geratzen dela eta bar. Baina, Harry Potter bera, Japonia dantza denez, oso arrakastatxu da, ez, Kriston jarraitzaien leginedeko bertan. Orduen, Switcheketeko ninjerragaz Japonian nik uste Warnerrek bai atara nahi dabela, bai ala bai. Eta orduen modu batera edo bestera, odei bidez edo Switchen natiboki, ikusko dugu azaroan 14. Bueno, atzerapenak. Azken aldian, ez dakit, igual nire pertzepzioa da, baina nahi bentsa sentsazioa daukat, atzerapenak bihurtu diala eguneroko ogia. Hau da, ia estudio guztiak jolasa atzeratzen dutela. Raroa dela... Atzerapenak eta ez atzerapena, bai. Osea, esaten edot, Microsoft berak esaten dago, atzerapenak egin behar didenean egin ingo ditzuala, eta gero Redfallena gertatzen da, ez? Ja, bueno, Redfallena, ja... Bai, esatu, justo atzerapen garbi bat, ez? Izan biako esana. Bai, arazo kasatara. Eta beste guztia atzeratzen da, ez dakit, bai. Hori bat ez be, igual, enpresa handizien jokuekaz, ez? Beste txikizauek ez dindabe, lujo hori eukin ez, jokuatara egoera txar baten, eta gero egunerak hori txikizek ez da betzen horren beste. Egia da, ez daukatela garbi, igual pertzeptzio kontua da, baina lehen horren beste hitz egiten ginoanik atzerapenei buruz. Osea, ez dakit ez dan oindala 4 urteko kontu bat. Bai, ez da nik uste azkenien, garapen prozesu eurek horren beste lusatu dire, jokuek harin haue iragartzen dizela bai igual, ez da? Abitxo Zelda, Tears of the Kingdom, 2019 zen iragarri zan bai. Eta oinartin ez dugu jaso, eta bai, ekidegu giroratxeren bat edo beste, baina orokorrien, bera prozesu ondo joan da. Orduan, klaro, nik uste ja, bai ala baien behar da bena da, hori ez da, ez ustekoan atara jokuek edo esan, amentik urte erdira, ja prest dau, eta listo. Hori da, orokorrien salire hori guztia deakie, baina, klaro, gero dekie, ja, investitzaileen kontu ez, horre saldoen behar dabe, euren taldien artien. Eta horretarako denpori egaz iragarri behar da ez gauzak, azkenien euren finantza txostenetan agertzen dizen proiektu danak publikoa dire gero, orduen eurer irakutsi harren, kalera urteten dire bai. Eta horren hortik egoten apurut joku hori, ez da? Denpori egazen behar dabela, lortzeko atzeko aurrekontu hori, eta holan egitzen dira. Baina nik uste inflexio puntua ontzala pandemiakin. Pandemiakin estudiak eta batzuk arrazoia ze izango zuten, hau da egia izango zen, pandemiak atzeratu zizkiotela jolasa garatzeko denborak, baina ordundik gerora barbaridad ikusten nahi atzerapenak, eta askotan ez dute justifikatzen askok, edo esate dute denbora gehiago behar dugu. Bueno, hasieratik planifikazio behar bat egitea. Ulertzen dut, eta Lander, arrazoa daukazu, zeurazki gehienetan izango da, inbertsorek esaten diotela, fetxa bat, eta gero hori imposiblea dana. Eta horretan ibili behar dutela, baina, bueno, ez dakit. Alata bezuek uste duzue Silsonen egon diela lanian azkenengo 4 urtetan? Ez dakit. Nik uste bai etxe, Bai. Ikusi hori, komenteotena, ez da horren talde txikize, 3 garatzaile dire berez. Eta gero pandemize da ardizen egon data dana, horreri harrapeko txien guztiz, ez, orduan. Ikustu baietz. Baina 3 pertsonako enpresa batei pandemia batek emeste afektatzen dio, esanet. Ja. Ez, logistika aldetik 3 pertsonak ez dauka, gutza bere etxean lan egiten du, zeurazki bestelare horrela ingo dute. Nik uste dut atzeratzeak daukala bere peajea, eta bere peaje hori da jokuak gero irten bidala benetan ondo. Bai. Zenbat geixo batzeratu. Eta horre, ostra. Eta hori ez da igertatzen, Atzerapena daude, baina jolasak inoiz, nire ustez bentsat, historian baina geizkiago ateratzen dira. Ze,
ikustekoa da, azken aldian atera dianak, osea. Cyberpunk, Battlefield, Redfall bera, bueno, gehiago, Diablori buruz gara itzen godozu, Forspoken, broma da. ez dakit. Diablo harrigarri aldin bada ondo atera da. Gero itzengo dugu, baina. Bai, hori. Harrigarria da. Bai, ez dakit, osea, pila eta ateatzen geizki, eta... Azin ninko betu batxidu, bai, ez? Talde handi zeuek, proiektu handi zeuek, eta normala da, bai, hankasartze handi zeuek egotia. Bai, handietan ulertzen dut. Baina Silson batean... Bueno, zuk esan dezu, Baina Lander. Bai, barkatu haritzen. Irudia eta igual. Bai, eta hori komentatzen da, bai, eta gero horatzi dela, handi zeuetzen da, biz. Tan sineste dut, honen kasuen beretan sineste dut, euren eskala hori eskuti junjakiela, eta niko da bela joku erraldoi bet, zele lengoa olakoa esan orduen. Baina, betetzen badaben hori. Zer menotun, dana txarra ez tala izango, ez? Handozu txarretik hasiko gala, baina albiste honak egongo zian. Hori, albiste honak jaso dugu zaztion, niri bentsete ilusine asko besten bat. Ez da garrantzitsuena, PlayStationi lotute dago, ez da? Sonykoak PlayStation Showcase aurkezpena iragarri dabe, eta maiatzako 24 datorren hastien, edo erratzaio entzuten basabizien aste honetan, jarraitxo halko dugu, ezta? Ilusio asko, PlayStationen aurkezpena askotxu ikusi dugu azken astiotan, baina danak esan dire State of Play, ezta? Hone dire, 20 minutxu, ordu erdi inguruko aurkezpen txikizek, erakusten da bez, joku garrantzitsu, ezta? Baina PlayStation Showcase hau da urteko ekitaldi handiz, ezta? Osea, pentseu da, eiruen jarraitzuko babien, bertan nengo bien aurkezpena, edo igual gabonetako kanpainiri begire ingo zan ekitaldi betez da. Orduen, argita garbi izan dabe, nazioarteko goi mailako estudioak egongo dire bertan, hau da PlayStation Studios, euren taldiek, ez da, ikusko dugu ya nurtxe dauzen, ez da zer komente, baina bueno. Kanpoko taldiek, beste suposetan Capcom egongo dela bertan, Konamiko zer ikusko dugu seguruenik, ia Elden Ringen DLC hori agertzen da nortik, zaukera politizen leike, ez? Bai. Eta, gero aparte, indie estudizio txikizetako joku ebe, bai, ez? Orduan danetarek ikusko dugu, eta ordu bete pasatako iraupena aukiko dugu. Hau da, ja luzetxu izango da, eta luze nahiko ikusko dugu bertan. Arraronei data egiten zait, maiatzako eta lauen izatea, eta ez jartzea más o menos zeakin. Eiruanakin batera. Bai, osea, zia esan da, bitxu, eskaragoan azken gurtitan eiruen, eta urten be kanpora, osea, po batik hartzen. Bai. Egia da baita ere, eiruan egiten dezunean, konferentzi gehiago daudenez, zure anuntzioak diluitu egiten direla. Jaipa diluitu egiten dela. Bueno, bai, baina aldi berien jaipik gehiago dago horrela. Baita ere, orduan, jendeare gehiago dago. Orduan, igual puntxo hori hartu dute, ez? Eiruan bertan ez, baina eirutik gertu. Bai. Eurretik eta listo, ondo da hori, txarto egizten. Egize da hori, askotan komentu dugun, ez? PlayStationek ja metik aurrera esteko jokurik, eta horren inguruen ja hainbat zurrumurro egon dire, ez? PlayStation Showcasearen inguruen. Eta, bueno, azkenean egize izen da. Oin, zer egon bertan, ez dakigu apenas ezebez, zurrumurro pila da gualan dabe, adibidez, Metal Gear Solid 3 remakea ipatu da behin da barriro. Ia egize dan, edo ze pasetan horregaz. Gero, bueno, PlayStationek multijokalari joku piloa dekoz, ez? The Last of Usen multijokalari ze, Horizonen adabortik, gero beste bat iragarritze deko, baina ez dakigu ezer, beste bat behaspalditxik hor zerbitzu joku moduen dabiz sortzen, orduen seguruen ikortariko bat ikusko dugu bertan. Eta, bueno, aparte, Death Stranding 2, ez? Ja iragarri zena pasan urdeko Game Awardsetan, seguru agertuko dela bertan. PC-erako portak be ikusko dugu gehitxu hau, Ghost of Tsushima da epatzen dira hortik, seguru baietz. Orduen, tanetarik, egongo da bertan, eta nik uste potenti izango dela. Nik espero ditut, nahiko nituzke ikusi, Death Stranding 2, eta esan dezuna Elden Ringen DLC-a. Eta aeroportetan, dagona, ilusioen golikik Gran Turismo gotea PC-era porta, baina ez detain garbi ikusten. Nipai. Nik ez detain garbi ikusten. Ez fan lizentzia arazo gaitxik kotxien fabrikatzaile gazeta, nik uste dut bai egongo dela. Zeia beste danak egonda, Uncharted, The Last of Us, God of War, Spider-Man, horre danak badauzen, Gran Turismo pasideko baia. Hortaz, urrungo asteazkenean, irratia FM-ean entzuten aizeatenok edo podcastean, maiatzako eta lau asteazkena, iluntzeko 10-etan, ez, Lander? Hori da, YouTube eta Twitch bidez jarraitxiko aukeri egongo da. Pixka berandu da, guk zuzeneko egiteko pena bat. Sonic beti egiten du normalean
nahiko berandu, gutxienez aurten 10etan egin du, eta ez... Ordu txarra da, bai. 3etan edo 4etan egin izan duena, gauzko Hori da. 4etan, beraz. Hori da. Bai, lanera gau pasa joan biharrik ez igual. Hori. Holako egin da, osake. Ba, bueno, PlayStation uzten dugu, eta Xboxera pasatzen gea. Eta, bueno, Betiko albistera. Betiko albistera, baina, ja, surrealista dijoa, eta. Ba, bueno, aurreko astean etzan, ondala bi edo hiru itzein genuen. Ba, bueno, Microsoftek Activision Blizzard erosteko daukan saiakera horretan, gogoratzen da duzute erresuma batuko naiz gogoratzen izena nola zun. CMA horrelako agentziak debekatu intzion, esanez, lainoko jokoa monopolizatzen zula eta arrazoi hori jarriz, ez zioten utzi erresuma batuan. Bueno, oraingo honetan, Europar Batasuna adierazi da, atera du bere adierazpena honen inguruan, eta, bueno, esan du, irakurrikoet guztiz, erabakiak batzordeak identifikatutako kompetentzia eta lehiak kezkak kontuan hartzen ditu, eta gaur egungo egoerarekin alderatuz, hobeiko jokoaren inguruko hobekuntza nabarmenaren adierazlea da. Orduan, ematen du Europar Batasunare pixkatari berdinakin jarraitzen dula, dala hodeiko jokoak ematen preokupatzen diola bat ipan. Hortaz, esan dugu bezala, erresuma batuan arrazoia izan zan atzera botatzeko, baina Europar Batasunak ez du atzera bota, baizik eta onartu egin dio erosketa, gogoratu Europar Batasunak onartzen duna da bere territoriako, hau da Europar Batasunerako. Eta... Bai, baina alan dabe, nik hor zalantza, eta nik ustotaneko guzla zalantzak, ia danak onartu behar bada bezan, batek ez baben onartzen zer gertatzen dan. Nik uste herrialde horrei afektatuko diola, Bakarrik, hiru hauedia importanteenak, bueno, Japonia ez da adierazten, baina arraroa da Txinare, Txinare merkatu handia da, baina ezke bestela, baina ez dakit. Zer da guztiz, hori ez da, pentseu erresuma batuan ez da onartzen, eta zer da kontu, bertan ja ezin dizela erosi Xbox jokuek, zelan doa asunto. Hori nik uste dinok ez dakela. Ez dakit oso arraroa, hori benetan gustatuko litzeake gai hauetan, minimamente, inguru hauetan dabilen, abokatu bat ekartzea pixkata zahatiteko, ez? Aderazpen batzuk guri, edo esplikatzeko pixkatze ondori izan ditzake. Erantzunen biletan, eban topetan ez erargirik, osak ez dakit berentan zegoen hor. Ez que hor egongo dien abokatu titanikoak, bufete titanikoak hemen lanean bata bestean kontra olako flekuak topatzen eta ez genian jakitzia garbi zeinek eukiko den arrazoia, zein edozkan irabaztekoak oso zaila da. Bai. Seguramente gero atzetik akordioak egongo die. Eta interes politikoak, eta... Bai. Ez da inongo tontakeria. Goratzen dugu, historiako erosketarik gaundiena dala, 68,7 milioi eurokoa, orduan, ez da tontakeria bat, teknologian munduan oso erosketa handia da, handiagoak egongo zian, seguruenik, baino ez da tontakeri bat, handia da, eta kulturako gainera, kulturari dagokion, kultura arloko zerbait da, hau da, jendeai zuzenean afektatuko liokena. Baina, bueno, Bruselasek esan dugu bezala onartu du, eta hori bai, kondizio batzu jarrizkio, eta kondizioa da, eta hori irakurtzen dut ezaktuki, Activision Blizzarden iraganeko egungo naiz etorkizuneko PC zein konsoletako bideo-jokoak laino bidezko edozein zerbitzuren bidez eskaintza izango da. Orduan, joko guzti hauek, aurrekoak, oraingoak eta gerokoak, zerbitzu guztietan lainoan egon beharko du, eta gainera lainoko zerbitzu guztietan. Horrek esan nahi du, egongo diala Xboxen beraren lainoan, Nvidiaren lainoan, Amazonen Luna baita ere, orduan guztietan egon beharko dula. Hori bai, EP bat izango du, limiteat izango du, 10 urteetan eskaini beharko du. Hortik aurrera ja nahi duen hainal izango du, Europa behintzat. Nik hemen,
ez da arazoa deitu edo nola deitu, baina nik ez dut ikusten jolas guztiak baldin badia, adibidez, World of Warcraft bat zein behar dute. Ja. Ze World of Warcraft bat jolas izugarri handia da, ez du ematen, baina hor oso, ezagun nuke oso nitxokoa da, baina nitxo hori oso handia da. Orduan, ez da, Gana, arraro da, zorraipatzen dago lako doako baimen bat emongo dotxila erabiltzaileri. Osa, guza arraro bat aipatzen da, ez da oso ondo asaltzen, bez? Ez dakit, beretan da, apurbete aboleora hartu da erabaki bet, edo oso ondo pentsa barik edo ez dakit, ez? Gero egize da, eurek Xboxoak onartu indabela, orduan zentsuren bat euko dugu. Baina nire oso arrara jate dana. Ja. Eta, arraro iten zaitena baita da, Lander, zuk aurrekoan esan zenunan arira, ze garrantzin baten ari zaioenen lainoari, non lainoko datuak jaso ditugunean, erabiltzaio oso gutxi daude. Oso gutxi, bai. Orduan, ez dakit, igual Europar Batasunako adituek ikusten dute benetan etorkizuna dengo dela lainoan. Ni momentu... O igual da, irisgarritasuna bermatzen daben gauza bakarren, naiz eta erabilera ez izan altua, ez? Zatea, aukera hor daukazu. Bai, hombre, bai izen lekez, beste esparru batzutan, streamingen, laino bidezko zerbitzuen, injerra ikusitze, uste da bela igual bideo jogutan goza barrini paseko gala, ez? Eta hortik barabakia hartu izana, gero ikusko da beteko badan edo, ez? Igual bai, nik momentuz etorkizun hurbil baten ez dut ikusten, baina... ez dakitz. Baina nik uste hemen hori, gehiago dala legaltasuna eta eskubideak mantendu eta tira hortik ibiliko dira. Ba, esan dugu bezala, Europar Batasunak onartu dio erosketa baldintzekin, beraz, Microsoftek onartu du gainera, beraz, Europaan bentsat izango dugu, arazorik ez dugu izango. Lander, zuk izan zuna Lander, ikusi beharko dugu, toki batekoa beste guztiei nola afektatzen dira. Baina kristo hori oraindik ez dugu ulertzen, inorez ere. Eta, erresuma batukoa hor dago, Microsoftek esan zuen sartuko ziola, elegitea sartuko ziola, hartutako erabikiari, beraz, zaion beharko du. Eta falta dena hitzeiteko estatu batu edia. Estatu batuetako Federal Trade Commission erakundeak oraindik bere hitza eman beharko du, nik usten. Hiru erakundetatik estatuatuetakoa izango dela eraki onena ematen diona Microsoftei, ze estatuetetako enpresa bada. Baina, berez, salakatik jarri bin honen kontra hitzen, Osak, ez dakit, karo, gero hau da Federal Trade Commission da erakunde bat, gero beste batzuk egongo dire hori da bakitzen berez, orduan, auskalo ez, zeren aldingo daben. Baina, honen, erantzune, salaketan honen ebazpena abuztuen jasoko dugunez, baina laster da, osak, ja. Ta, pixat honekin lotuz, baina ez erosketarekin, Activision Blizzardekin hitzeiten, BlizzCona bueltan izango da, 2019tik egiten den lehenengo izango da, imaginatzen zute zeatik izango zen falta zena, pandemiatik. Eta, beti ondo goten da, Blizzarden jolazen zaleak baldin zeate, gauzak aderazten dituzte, ez di albazte honak egon, ustet Overwatch 2an, adibidez Overwatch 2an garapenan zati bat gelditu dutela, Lander, izkiz bana? Bai, hori, ez da, berez PvE, hau da, jokalari bakarrantzako kanpainak edo kooperatiboa, ez makinen kontrakoak, hori izan Overwatch 2 sortzeko zergati nagusiz ez, horretan oinarritzen ziren, eta oinera baki dabe Blizzardekoak, iragarri dabe, kaos larra idekiela, eta, kanpaina hori berregituratu ingo da, bela hau da, alako edukizek sortuko dabez, baina ez da izango, jokuen ardatz nagusize edo, bere zutabi azken finean, esan da, gongo dire, eta atorren udazenetik aurrera, kanpainaren bat edo beste eroiekaz, eta alakoak, baina hori, iragarpena enbienien, hori izan, Overwatch 2, gongo zan, mutillo kalari normalagaz, kei, eduki barri pilo bategaz jokalari bakarrantzat, eta hori, ez da holan izango. Overwatch 2 pasatuko da historiara, jolas exitoso bat eduki, eta erabaki txarrak hartu iz, nola pikutara bidali ezakiz. Bai. Gero be kontutan eki da, Blizzard bera ze egoeratan egon dan, urte hauetan. Ez dala bakarri pandemiaz, kaka asko euki dabe, etxian, eta nik uste dut horrepe islatzen dala eren produktotan, eta eren
nola joan dien, ez? Oin arte, igual oin egongo dala fusio honekin, erosketa honekin egongo dala beste olako garbiketa bat, ez? Itxura garbiketa bat, edo incluso benetako garbiketa bat puntu bateraino, baina enpresan dako ez da izan garai honena. Bueno, ez dugu izan da, BlizzCon aurten itzuliko da, baina azaroak 3 eta 4 izango da. Bueno, Blizzarden zaleak zareten ontzat, da eta horiek apuntatuta izan beharko dituzute. Bueno, eta beste albiste batekin gatoz, Valvek zabaldu zeban bidiari jarraituz, Asusek bere eskuko ordenagailua etara dau, bai? Rock Ali izenekua, eta, bueno, ekainaren 13an irtengo da. Rock Ali eramangarri hau, ordenagailu eramangarri hau, Windowsen oinarritutako sistemarekin etorriko da, eta 2 bertsiotan etorriko da. Bat Z1 Extreme eta Z1 bertsioan. Eta, bueno, batez ere ikusi ditugun espezifikazioak izan die Z1 Extreme, ez? Bertsio gorena izango zanan kasua. Eta, bueno, azkenengo komentatu ginuanean, egon ginean komentatzen, batez zein izango zen presioa, ez? Ze, karo, espezifikazioetan berez gainditze zeban Steam Decka gauza guztietan. Hala eta baita komentatzen ginuan, ez? Steam Deckan dako txarra da, ona da, ez? Gu pentsatzen ginuan, ona da, olako kompetitzaile bat sartzea, merkatuan, enpresa serio batekin, eta baita saiatzen dana kompetentzia egiten presioan. Ze orduan lortzen dozuna da, alde batetik ikusgarritasuna, jendia sinistia formatuan, eta baita jokuak igual bideratzea hortara. Zentzu batean, naiz eta sistema eragilea diferentia izan, interesgarria baita nola konportatu dien, ez, bi enpresak, eta egia da, irten, anunzioa ja serio irten zanean, Valvek, o Steam Deckak Twitterren, olako tuit bat ipingi zeban horri begira, eta esan zotzen, zorionak, Rock Ali ilusia egiten digu PC-ren esku dagoen ekosistema azten ari dela ikusteak, ez? Ontsa komentatu duguna. Eta jokalari bide gehiago izatea euren partida jokatzeko. Hori da, tuita ingelesez, ez? Ipingi zotzena. Eta, bueno, nahiko elegantea ez, Valveren aldetik, eta erantzuna txukuna izan zen, esan zotzen bueltan, eskerrik asko, Valveren sale sutsuak gara, eta maite dugu PC plataformaren irekitasunak aukera emateak gamerrei, beren Steam liburutegiak ali bezalako gaioetara eramaten. Ona hemen esku jokoaren urrengo kapitulua, ez? Eta, bueno, komentatu duguna, kompetentzia sanua, momentuz, eskaintzen da benak dauzkat desberdintasun nahikoa komunitatea alde batera edo bestera eramateko, orduan, uste dugu hau, nahi bentsatu uste dugu pertsonalki notizia hona dala. Positibo dala, nipe barri beziko Hori da, ez dut uste dana konsolen gerra bezala, da, justo kontrako gauza bat, ez? Sinergia asko lortu lehizkena, gauza asko ikasi batan bestetik, eta gero bakoitzaren ahulguneak identifikatuz urrengo generazioa begiratzea. Hori da. Ikusten duguna da, daukala hori. Panela pantalla pizkatu bia da, resoluzio bi eukiko dau. Sistema eragilea desberdina da, besterik ez. Egia da, Windows 6 atian egongo dela aukera, Steameko jokutan jolasteko, praktikamente joku guztietan jolasteko, eta baita Game Passa, ez? Hori igual faltako jakona Valveren Steam Deckari, baina egia da Steam Deckean posible dela erabiltzea. Bai, gero igual falte dakon gauza nahiko nabarren bat, hardware aldetik dire trackpada, ezta? Zinda sagu emuleu. Eta horren, klaro, bai, jolastu leike Steameko edo PC-ko jokutanatan, ejekute leikez, gero igual jolastu ez. Hori da, hori esatera nindoian, trackpaketak eta atzeko bi pestaina, hor dauzkanak oso berezizak Steam Deckak, falta jako zela eta jendiak reklamatu itxan ditu. Karo, nik berez, trackpada botako negan faltan, segia da, landarrik esan da demesela, xagua oso ondo emulatzen da bela, ero ez, simulatzen da bela. Uste baino, eso bai. Xagua eskatzen daben jokutara jolasteko ideala da. Da benetako invento txukuna, gainera zelako, sensazioa daukan eskuan oso ona da. Hori Steam Controllerrekin egin zeben eta ondo zeuan. Eta gero, atzeko bi pestaina nik sekula ez ditutenak erabili, benetan nik pertsonalki, baina jendiak eskatu itzen dituana. Orduan, badago jende bat esan dela, eske hardware aldetik motz geratzen jat. Bueno, ados. Egia da gero potentia badala eta mobiduko dituala joku gehiago. Hori bai, bere berzino aurreratu enian, $600 balio daen berzinoan,
hain zuzen be, ze gero beste berzino... $700 eta €800. Kontu zorragaz, ze hori Bai, abarmentzeko bai. garrantzitsua. Bueno, bakizue estatu batu erren konversiño sistema kurioso hau. Bai. Bueno, esaten edotena da, bai, Europan erosten baldin badozu kontutan izan, ez? Steam Deck bat lortu zen, que 419 € etxean, eta hemen €800. Ez? Eta, karo, baia desberdintasun potente dago. Bueno, egia da, berzino txikiena izango dela, izango da, €600. Hori da, €600koa merkiena. €600 eta 415, baina, eta Steam Deckak izango zen €600 eta 800, egia da, Steam Deckaren berzino bajuenak potentzialdetik ez daukala desberdintasunik berzio handienarekin. Hori be esanguratsua da, esaten nahi dut. Ez, potentzia totala Steam Deckena, naiz eta ez iritsi, rogali honetara, presio askoz bajuago dela, esan genki hori hola da. Gero egia da potentzia aldetik, gehiago emango dutzu, eta igual azkenengo jokutara, jokutan lortzeko FPS horrek, hor egongo da. Egia da baita, bateria aldetik horrek arazoak ekartzen dituala, ez? Hainbeste potentzia, eta pixu gutxi, eta txikia, eta dana, ostra, eta, karo, bateria zer. Eta bateria esaten dabe, 2 ordutara iristeko lanekin ibiltzen dela, eta joku lasaienetan 4 ordutara iristeko lanekin ibiltzen dela. Ordan, karo, hori be konparatuta, ia erdia da. Ordan, hor ikusten dio hobekuntzak, ez? Batan potentzia falta, eta bestearen, bateria, eta igual trackpaden gabezi hau, eta bueno, oin oso esparru berria da, oso esparru berria dela esan geinkez, ontxe irten dela, bada bizartzen, ez? OLED pantalla, teknologia asko betetzen, baina igual gero funtzian erosen erabiltzaile bakoitzak botako ditu faltan gauza desberdinak. Orduan oso ondo begiratu behar duzu zure beharrak, eta ze exigitze gatzun olako gauza bati, eta horren arabera erabaki zer nahi duzun erabiltzea. Baina ondo dago, bi konsolak ez izatea perfil berdinekoak, zehartara orain jendeak aukera auka, o erabatekoa, o beste batekoa hartzea. Eta gainera, emango jatzu garrantzia gauza bat edo besteai, eta joango da perfilatzen urrengo generazioa, hori da. Eta nik uste dut, kainaren 13an, uste dut, eta espero dut, arrakasta handia eukitzea. Eta, animatzen da jendia. Egia da, ez dakitela, benetan ze jendek erosiko da ben, ez da dut, zintzua izan da, benetan ze arrakasta eukiko da. Zer nire ustez, jende asko erosi dago Steam Decka, Steamen daukasulako joku kantidade asko. Hemen be, jolastu zen Steameko jokutara, noski baiet. Baina, ez dakit ze puntutaraino dagoen, komunitate bat nahi da bena rogali hau hartzea. Igual, Steam Decken erabiltzaile asko erosiko dabe. Bai, nik arazo ustut hori, presizio dala gehizen bat, ez? Izango esan merketxo haue, bai, ja, ez, kandidatu esanguratxo izango esan. Baina, €800 garestizena, ez dut uste jenti horren beste animiko danik. Hemen ez, baina, igual, estatu batetan, $600 ez da inbeste, Nik uste baizu zer daukan ona erostegotan jendeantzat Steam Deckakin konparatuz, Bakit Steam Deckari jarri zaizula Windows 11, baina honek natiboki ikartzen dula Windows. Eta igual, jende batek esan dezakela. Ez dut erosten ordenagailu bat, erosten dut hau, erabiltzen dut portatil, eta etxean, konektatu pantailari eta ordenagailua bezala, xagua eta teklatuakin. Bueno, hori jende asko egiten da Steam Deckakin. Bai, baina egia da, jende gaztei salto bat egin instalatzea, igual jende bat... Ez, Windows instalatu gabe, erabiltzen dago Linuxekin. Linuxekin, bai. Gaine diko zu eta, bai. Egia da, Microsoften jugadia ondala 40 urtetik hori dela, eta funtziona bitzen dago. Bai, zantzarik barik. Nei kutrea irutu zeidena da, kontsola honetan, rogali honetan, €800 pagatzen dituzu, eta kontsola zea beha, ez dakit, kontsola nola deitu, txarra beha apoiatzeko soportea ikusi dezute, kartoizkoa da. Alina ez, rogalina ez. Zerra soportie edo doka? Hori ofiziala ez da doka, porque ez dauka entxuferik o lo que sea, baina katiatzeko, hola, airea mantatzeko dok moukoa, entxufea gaina, kartoizkoa da. Bai. Trailer ofizialean agertzen da. Bai, ostras. Zaten edot, eske igual da opari bat eta kartzen dutzen plan kajan barruan, eta da, zuk imprimitzea etxian bat edo egitea. Ofiziala kaja barruan datorrela mate, baina, jode.
€800 Bai, arrazio duzu hor, Bai, egia esan hori komentatu da, ez dakit, Steam Decka etortzen da funda batian, ez? Barne datorrena da oso txukuna dana, benetan oso erabilgarria. Ez dakit honek olako zerbait daukan, ez dugu unboxing ikusi, ni bentsat ez dut ikusi. Eta olako detaileak be potentia die, adibidez, ekartzen da baita kargadore bat, eta ez edozen kargadore, 45 batioko kargadore potente bat, USB-C-kena. Osea, ez dakit, olako detailea zainduko dituan edo ez. Egia da, garbi dagola Steam Decka etara sanean, ez? Dirua galtzen etara zebela, ez dakit kasu honetan hori gertatzen dan. Ez dut ustez, azkenin Asusek ezin dugu hori onartu, ez? Valvek bai, ze azkenin izaten du Steam Decka, gero Steametik bertatik erosten dizen jokuek, euneko 30-eko, ez? Salmenten euneko 30 hori eruan da, hori agazten du dana, kontsolak espazten dako zagarrin ez? Beti, txun dugu zelan PlayStation, Xboxa galtzen urtean dan, ez? Kontsola bakotxeko. Horren Asusek ezin dugu egin bardine, eta haurek ez da ez dauka jokurik. Hori da. Eta ez da Steam, Valve, irabazten ateatzen da, ze hauek saldutare, jende gehienak horrekin Steam erabiliko du. Claro. Azken finean jolasa erauziko ditu jendeak, orduan. Claro. Bai da, Steam dekatatzerakoan bai, Steam os bera, horren asmo hori izan, olako beste gailu batzuk atatie, Steam os erabiltzen da benak. Oiniko ez dugu ikusi bat abez, nire akitzetela, baina ia badazen apurka. Bai, eta rogalin Steam OS instalatzia besta saia izango. Ez dut uste. Nei da benantzat. Nahi bat duzuen hau etxiko dugu, azkenengo albistetxu laburtara paseko gara bai. Aurkezpenak azarratxiko dugu, ze, ja badakigu zor eirue estanien egongo zer ikusiako dugun, ezta? Alde bat dugu Devolver Digital, argitaletxien aurkezpen ezagun hori, Devolver Direct. Hau ja bai ez dute dugu, baina ondino ez dakigu egunik, ez ordurik, ez ez, ezta? Nire txako, hori ez dakizen albiztie da, normalien eiru barruen egoten dizen aurkezpenik honetariko ezaten da Devolverrena. Egiz da, laburrek, joku gitxiegaz, bai, nahi duzuena. Baina bera aurkezpena oso berezize da, giztuen sarmiok itzen dugu. Eta dekizen jokuek be ikaragarrez egizen dire, pasan urtien adibidez, 4 bat joku eragutsi bizela esango neke, eta danak kriston itxuria. Orduan, gogoaz. Bai, abez egiten da nauten. Hori zera. Ia, egune zehazten da ben ja, eta holan gure agendatxue presetan goaz, ezta? Egune bai zehaztu da bena dire Wholesome Gameseko bataldetxuek, ez? Wholesome Direct ekainen izango da, ekainak 11. Eta, bertan zelan ez, joku atseginek izango dire protagonistak, hau Wholesome Games ez da estudio bat ez da olako zebez, da, garatzaile egin dizen talde edo elkarte moduko bat, eta bertan ingo da bena, ekainak 10 zazpiretan, 70 bat joku atsegin bilduko da bez, eurek badino, ja berez, ez tekiela, definizio zehatzik joku atsegin dina, guri barrine paserakun ez, gure irratzaioan gendunean. Baina hori azken finean, lako itxura politxe edo bentsete gai, atsegine jorratzen da bezan, jokuek izango dire protagonistak bertan. Hori, aurkeztu eta be sortia dagoan, eta pasatzen da ben, filtrua. Hori zera. Bai, galera, euren webgunin aurkeztu lehike, edozein joku, gero bertan ebiltzeko, orduen, arrazioikiko zu hor. Asko botako bien zaten, guri atsegine da. Baina, igual ez horren beste, ez? Vale. Urrengo nahi bat duzun Damian hau zure esku izteot. Bai, egisa esan, zu komentatu esaztazun, Lander, zuke taldian komentatu zinguan, eta ilusin gehizostan. Eraztunen jaunaren doako MMO bat anunciatu dabe, eta, egia da, lengua sala 2000 bederatzeko ero, ez da egite, botatzen ari lola. Amaika, igual usteot, zango neke? Amaika. Zekusko badazpan. Zaleik, hori inguruan, ez da, 2010 inguruan, eta sartxoa ikusten da, eta gainera ze garaitan izan zen, ez? Bizkat, ez dakit, Skyrim, eta gero baita zeren MMO oso fuerte zegoan World of Warcraft, egia esan igual be horren arira irten gozan jokua. Ez dakit, kontua da nik enebala ikutu, 2007 bentzau, karo, 3 urte beranduago Warcraft baino. Eta, karo, ez dakit, pasauzan pixkat, gero asko jolastu da, eta ondiokan bizirik jarretzen da uste dut, baina nik sekula eneban ikutu, eta berez da, unibertsu bat benetan gustatzen jatena, eta ondo egin eskero la serio eta beste grafiko batzukin gainera gaur egun asko irabaziko leukela uste dut,
Eta, ez dakit, ilusio egiten dut, ikustiak ere igual, betiko bezala MMO bat da, bizitzak entzen dutzen joku bat, igual ezin da, imposiblea da, jolastea ezin da, eta bueno, baina ilusioa egiten dut, jakitzea dagoela, eta irtengo dala, eta bentsat ikustia nola garatzen dan. Egia da, oin anunziatzen baldin bada, auskalo noizko irtengo dan, ez? Baina ez da 2007ko berdina, orain hasi berdia garatzen. Hori da, berri bai. Igual hasita daude, baina, bale. Bai. Home, beste gauzat izango zen, ez dara hasitza garatzen, ez que bestela Haifa erraz bat egiten lehenko prozesuen dinoi, bai. Vale, hori osbantaz batuko da, urte bat, bi, eta urte gora ja, nahi duzun guztia. Bai. Hori, ez da hau da Amazon eta Embrace Group taldie batu dire, joku hau itxeko. Zehazki Amazon Orange County guztu da, detzen da lastu ditzoa. Hone dire New World ezagune edo ez horren ezagune kaleratu bienak. Horren ja. Bueno, baina igual, oin, dauke, ez dakit, eszenario ezagun bat, ez? Unibertso ezagun bat. Dauke gidoi asko eginda. Dauke publisher bat, badakizena zetan da bilen, eta dauke dirua, ez? Beste aldetik. Zaten nahi dut, ez dakit ondengo daen, gaizki leike, baina bentsa dauke ingrediente danak ondo egiteko. Ba, baina ez da zu behiratzen beste ingrediente bat, Damian, bildurtuta berku zinak dena pixkat, eta da Amazonek egiten du, debalde eskaintzen du, eta ber nola monetizatzen duen jolaza. Bai, ez, eta gainera ez pentsa, Amazonek itzen den gauza asko gaizki irtetzen dio, baita. Eta ikusin behar. Beste galdera bada, euskera zirtengo alda. Ez? Azken infinean, erastenen jaunaren, boteraren erastunak, telesaia euskeraz irten da, irtengo alda MMOa. Ez dut uste, saia dalako itzulpena garestia da, ez dakit mereziko dutzen, baina politxa izango zen, ez? Egia da, hemen ez tala egongo instituzio aldetik presio handi bat, ez? Hori hola gertatzeko, baina hori benetan izango zen, politxa. Seriena eta pelikulena legez egon, kantitatea eomertzula, bideojokoen kasuan ez dago hori. Eta ero MMO bat uste ez dela, polita izan horitzekila bai, baina MMO bat ez da justu RPG bat bezala, jolazik errezena itzultzeko. Da testu kantitate exageratu. Eguneraketak dielako oso ikoak. Zu RPG baten testu kantidadie, eta gero eguneratzen doa, gauza barrik zartzen doaz, baita barriro, da zora geriatzen dira. Bai, izan da hor pixkat, justo Amazon eta erastenen jauna dalako, baina noski, hori... Baina, bueno, a ver, Jeff Bezosek euskerai zeiten dio. Kardatxu gure partez da lortuko dugu, ez da ez pasatan. Azkenengo albistea. Bai, azkenengo albiste honetan, gaur bertan ikusi dugun iragarpentsu bedekogu. Mortal Kombat barrize, jakinen duen ja garapen indauela, baina oinartien ez dugu ezer ikusi berana. Eta ja NetherRealm estudioak lehenengo trailerra kaleratu dugu gaur bertan, ez? Trailer cinematikoa da, ez dugu ezer ikusten, jokagartasunen ezer ikusten, baina gauza interesgarri piloa zehaztu da bez, ez? Lehenengo eta behin, ez da Mortal Kombat 12, Mortal Kombat bat da, holan deitzen da jokue. Segaitzik, eurreko Mortal Kombat 11an amaieran, unibertsoa berrabiaz arrazi ditzen bien, ez? Ez da lehenengo biderra pasan dena Mortal Kombat baten, Mortal Kombat bederatzen bertan hause ikusten genuen, ez? Olako berrabiaratze bat. Eta hemen, bardin izango da, ikusi dugu pertsonai ezagunek, batzuk barrizek, baina, histori eta itxura barrizekaz. Nahiko tipiko dala broka jokuetan, baina Mortal Kombaten beste maiatzu batera eruteko asmoadeki ez. Orduan, traileran bertan ikusten dugu sagako mitiko asko, ez da? Liu Kang, Sub-Zero, Scorpion, Kitana, ez? Gero aipatu da bez, prentsa barrien beste izen batzuk agertzen dira bai, Raiden, Johnny Cage eta alako mitikoak. Gauzatxu, salieri ilusineango dutxien gauzatxu eta aipatzen dabe bai, horre eskinek egongo dizela ez da, eta bidez Johnny Cageen kasuen, Jean-Claude Van Dammeen itxurie jartzeko aukeri egongo dela. Orduan, gauza interesgarretxuk egongo dira alde horretatik, ze Mortal Kombatek beti ukideuz, cameo eta kanpoko pertsonai piloa, adibidez aurreko jokuen kasuen, Terminator ikusten genuen Robocop, alako pertsonai berezi piloa gote ziren, ez? Cameo da justo erabiltzen daben beste berbatako bat, ze ezaugarri barri esanguratsuena Cameo Fighters deitzen da. Kasu honetan ingo dabena da apurbet, Marvel vs. Capcom eta alako jokuen, Dragon Ball Fightersen ikusten genuen mekanikie.
zuk zure borrokalari nagusiko duzu, baina hortik kanpo olako asistentzia pertsonaizek egongo dire, ez? Ba, ez da oso ondo azaldu, zelan joango den kontue, baina bai izan da bena da, ez dizla pertsonai bardinek izango, ez? Normalen joku honetan, ba, bueno, zuk ideko zure, ez, katalogoa, zure plantela borrokalari izena, eta horretanak aldo zuzera biri jolasteko edo asistentzi moduen, ez? Kasu honetan ez, antzadan ez, dau alde batetik zu erabiliko duzen pertsonaizek, eta bestetik ja, guztiz aparte, zure laguntzen egongo dizen pertsonaizek, ez? Izena ikustxe Cameo Fighters, ba, bueno, danetarik egongo dela suposatzeot, bai Mortal Kombat barruko unibertsoko pertsonaizek eta bai kanpokoak, ezta? Ono izan trailerrako oso itxurona deko, PlayStation 5, Xbox Series, PC eta, ojo, Switch gaiuetan estreniko da, iraiak 19 Eta beste gauza garrantzitsu bet, Mortal Kombaten saliek ja itxute dauz, baina, bueno, beste joku batzuetan oinoko injerra hartzen dabil eta ilusina etzen dabena da, online partidatan rollback netcode sistemi egongo dela, orduen partida gonkorrak eta bizkorrak biziko dugu online. Orduen, hori, orokorrien oso itxurona ona. Mortal Kombat berez ez da niri gehien guztiaten borroka jokue, batez be estetiki gaitzik eta pertsonaizen diseinu eta holan. Baina bai izan behar da oso ondoa dauzela, kanpaina modu oso potente ipitzen dabe, pilo bategaz, edukiz beteta datoz beti. Orduen, itxel dau ikusti barri baten da bizela lanien, eta oso itxuruna daikola ganera. Oso ondo. Eta kontuz pegiakin, bai, gaztetxuen dako eta pixkate violentua izan deiken joku da. Hobe esan da nik uste dute, 18 urtetik gorakoak ibiltzeko dela. Azkeneko trailerra soa etxu gazten da, baina behin ja kolpik azten dizen dien, buf. Ez da berdina... Zule Nolander esan dizuzea, gogorra zala eta ikusten nahi nintzen da esaten, no, jode, zi hau ez da... Ez da zerre? Asiarte. Oso esagena da, bai. Ez da berdina Game Boyan jolastia, ero gaur egun jolastia. Hori zida. Kontuz. Ba, bueno, gaurko albisteak... Hori da, bukatu da albisteakin eta edukiakin ekingo diogu. Analizia. Ba, bueno, 11 urte ustete hon gehala, ze ustete 2012an ateraziala Diablo 3. Eta, bueno, 11 urte beranduago, Diablo 4 jaso dugu, zaleok. Ez de kontuan ere hartzen Diablo Immortal. Zerri, bueno... Baina, zeratik, ez deko zu mugikorrik edo... Ez. Hori da, ez dago mugikorrik. Bueno, Diablo Immortalena lotzarri izan zen. Mugikorrean probatu nun eta Diablo batek ez du pintatzen zean mugikorrean. Ordenagailuan ere probatu nun eta txarra irutu zitziten. Baina, bueno... Aztu, hori behaiek ustete konturatu gala, zeka egin zuten. Ekonomiko giztein nola aterako zitzen, baina, bueno, Diablo 4. Diablo 4 bi beta izan ditu. Lehenengoa orain dela aste batzuk izan zen. Eta ibiltzeko aukera izanun, baina nire internet konexioan arazo batzuk ziela eta ibiltzeko aukera izanun, baina ez nintzen, ibili hain gizkizi joan, ze utzin behar izanun. Eta, bueno, ja penatan egon, baina, bueno, pentsatzen nun, ekainak 6an ateratzen da, jolaza, eta ekainak 6 arte egon beharko naiz probatu gabe, eta orduan ibili beharko naiz. Eta derrepente, mugikorraen hona bilela, albistea jaso nuen, pasaden asteuka eran, beta irekia zegola berriz. Ez dakit, mundu guztian zantzat, edo joko erosita daukagun ontzat, baina, bueno, uste mundu guztian zat, baina ez nago seguru. Eta, bueno, pentsatu nuen, asteukara hau, jake gaixo egon naizen, errekuperatzen etxean, aprobetxatu ingoet. Eta, beta nola limitatuta zegoen jolaza, zegoen introa eta lehenengo aktua, zauden, hori bakarrik, ibiltzeko. Eta gehienez zure pertsonaia 20. nivelera mailara igo zenezaken. Hortaz, pixkat progresioare guztiatzen hon ikusten. Hortaz, betan egon dian pertsonaia motak aukeratzeko izan dira barbaroa, alproja, astia, druida eta nigromantea. Nire kastuan astia hartu nun, ze seguruenik gero ez dut astia erabiliko eta jolaz ateratzen danean.
Zeurazki biliko eta alproja, druida edo nigromantea, ez dakit, hoietakon bat. Edo faltaenen batatik, ez nago seguru. Baina, bueno, Zu normalean bakarrik jokatzen dozu, ero multiplayer? normalean bakarrik jokatzen dut. Orduan, aztiakin, bai oso indartsua da aztia, baino glass cannon esaten dana. Hau da, oso errezibiltzen zera dana. Eta baina mugikortasuna inbesterez dauka, igual habilitate batekin bai, teletransporte mouko bat daukata, baino, bueno. Alare izan berra dago, pertsonaia guztiek ze daukatela, dash bat daukatela, por defecto esaten dana, hortaz. Dash hau barrize da, edo nik hirugarrenera adibidez esto jolastu, lehenengo eta bigarrenera bai, baina... Jo, kriston diferentzian arituko ezu, bigarrengoti behintzat, ze... Hemen ibili aurretik, jolasten jardunitzen, bian remasterrean, badaukatela, eta diferentzia handia dago. Hau da, bia oso ortopedikoa sentitzen da, oso atakatzeko gelditu egin behar naiz, zeiteko gelditu, ezea, orain gauza bagoitza banaka egin behar dut, eta hemen ez, hemen flowa esaten den hori asko zobeto dago lortuta. Ze aldetik, jolasaren itxura eta aldetik. Diablo 3 asko kritikatoa izan zen, eta nire ustez arrazoiarekin, pixkat bata eta batipat biaren iluntasun hori galtzen zuelako, eta pixkat kartun estilora tiratzen zuelako. Diablo 4 hori atzera itzultzen du, ilun zamarra dela esango nuke, eta bueno, baitare laguntzen dio grafikoki egon den saltoa, ez? Azken finean 11 urte dira, asko mejoratu dira ekipoak, eta hori kalitatean pila aritzen da. Hau da, Diablo 3 baino berriagoa dana Path of Exileen ere ibilitakoa naiz, eta, bueno, Path of Exileen aldean munduan dagoen detaile kopurua eta asko sobeagoa da. Ikusi beharko da Path of Exile biakin, ez dakit noiz aterako da, baina ez da oso urrutire egongo. Bueno, zein egongo dan grafikoki hobeagoa zein izangoa, ze Path of Exile bian erakutsi dian irudiak kriston itxuriek, bai. Kriston itxuria daukateta. Bai. Hortaz ikusi beharko da, eta... Berez, kompetentzia zuzena die? Bai, zuzena. Bai. Osea da, bat Diablo ordandu iten zu, Path of Exile bia uste tebalde izaten jarraituko dulak, izkiz mana. Zagoneke bai, etz bai. Baina, bueno, Path of Exile jolasu zauna da, Bakarrik gertatzen dana da, ni bili naizenez Path of Exile oso komplikatua da. Beira, Damian, zuk ulertzeko konparatibat egiteatik da League of Legends eta Dota bezala. Hau da, bia kompetentzia zuzena dia, bakarrik Dota hasi berri batentzat oso komplexua da. Bai, Eta hemen berdina, Path of Exile oso komplexua da. Habilitateak eta runak ez dakit deitu, baina bai, runana master bat egin behar dezu. Barbaria da, interneten gida jarraitzen jardun behar dezu. Bai, habilitate zuaitzak eta, ez? Hori, habilitate zuaitzak oso komplexua dauka. Hori Diablo gauza pila dozela horrenak, ez? Zure personalizatzeko da gauza pila jartzeko, ez? Bai, gauza pila haude, ni esan deten bezala aztiakin ibili naiz. 20. Nivela arte usten dizu, eta 20. Nivela arte kombinazio mota pila bat zauden, egiteko, hau da, ilezketzu aztia magia elektrikoakin, aztia magieka izotzanakin, zuanakin, bardoan, gauza ezberdin hau da, beste bat bukara aldera meteoritoa dago, botatzen, gauza pila daude, build desberdinak egin ditzazketzunak. Eta gainera aldatzen joan zaitezke, hau da, habilitateak hartu ahala, daukazu reset egiteko aukera bat. Dirua, jolaseko diruan kantitatea ordaintzezu, eta reset egin dezakezu. Ez nago ziur, baina sentsazioa emantzin, reset egiten dezun bakoitzean, reset egiteatik pagatu behar dezun hori, garestiagoa dela horrekoa. Baina, jolas hau eta momentat iristen da dirua ez dana arazoa. Azken finean, bukara aldera endgamera iristen zeanean, hainbeste farmeatzen dezu, demora ustean dirua irabaztia izea. Zailago izaten da endgamean nahi dezun objektu on bat tokatzea.
Ze azken finean, Diablo eta hauetan objektuak eroitzen dira hausaz. Orduan, gero notatuetena da, bueno, ipintze zuten, adierazten zuten. Betan, objektuan dropa kalitatean eta modifikatuta zegoela. Ze exageratua zan, bakizute, egoten dira nivel basikoa izaten dana, gero epiko eta ez dakiz eta onena izaten da legendarioa. Legendarioan batzuk zitzaizkidan, baina legendarioan bera oti dagona barbaria bat erotzen zen. Orduan nik uste beta zehola jendeak ikusteko eta gustatzen zaizkion objektuak. Objektuak habilitatez aparte, estetikoki bastante ondo daude, eta gainera zure pertsonaie jartzen diozunean itxurare aldatu egiten zaio pertsonaiari, objektu horrenakin. Eta ero daukazun aukera da, Diablon eta hauetan gertatzen dana, zu gertatu ezakezu. Objektu bat oso ona egotea, estadistika aldetik, baina igual itxuraz beste bat gehiago gustatzen zaizu. Hortaz egin dezakezuna da, ekipatuta izan objektu bat eta beste baten itxura. Bitxo. Eduki. Hori nire ustez bastante ondo dagoela. Bai. Hori oso ondo dago. Hori gitar zuzen eta... Hori joko guztietan inbiak. Bai. Historiari dagokionez. Betan, esan deten bezala, hasierako sarrera eta lehenengo aktua bakarrik dago. Nahi behintzat historia aldetik gustatu zait, jolasa. Esan daitena. Momentuz erakusten dutena behintzat bastante gustatu zait. Bakigu Blizzarden sinematikak espektakularrak izaten diala. Eta, alde hortatik oso ondo. Historiare ondo azten da. Bentsete jokua iragarri bilenien, sinematiki, aztakiri betzan, lehenengo trailerra Xboxen E3ko zea baten izan zen. Gizkiz banao. Eta, espektakularra izan zen. Eta, munduari daukionez, hau pixat aurreko Diabloekin alderatuz. Mapak asko zandiagoa direla. Hau da, Lander, zuibili bat zea Diablo 2an, eta Damian ez dakiz zuibilita zauden. Pixka gutxi, ni batez be Diablo baten ibili nintzen, eta 3an pixka. Baina, batenean antzerakoa da. Daude zona dauzkatzu, eta ero zona batetik bestera pasatzeko ate bat bezala daukazu, ez? Eta atea pasatzen da, kargatu iten da, eta zona berrian zaude. Diablo lauan, mapa principala daukazu guztia, zeabai gabe. Transizioi gabe. Hori bai, gero mapatik kobazulo batera sartu behar bazu, orduan bai trantzizioa daukazu. Edo sartu behar bazera, igual mantzioren batera, ez dara, mantzio batzutan ibili naiz, eta horietan ez hainbeste, zuzenean sartzen zea trantzizio, edo karga pantalla zea gabe. Osea, que esto asko itxen behar, ez? Orokorrean. Ez, alde horretan bastante ondo... Ipintzen da mundu irekia, ez? Bezala saltzen da, Bai, mundu irekia, baina esan detena, koeba edo zigetara sartzen zeanan, hor bai... karga txiki bat, baina ez da Diablo 2an hain betekoa, Diablo 3ana ez naiz gogoratzen, ze aspaldi ibili nintzala. Diablo 2an ibili naiz remasterrean, remasterrean ibili naiz, remasterrean hori ere mejoratuta dago da, hortaz ondo. Eta nik alde horretatik bentsat nik ondo ikusiet. Ikusi beharko da Path of Exilek, azken fina beti Path of Exilekin konparatuko da. Path of Exile biakin zeiten dun. Eta zailtasun aldetik eta jostasun aldetik zuzela sentidu zen, zeu. Nei asko gustatu zait, sentsazio oso onak. Hau da, hiruakin komunitatea zan oso gustura geratu, nire ez, batipa bireitik gatozenakin. Eta nik uste pixka derrok beratzen dutela jostagarritasun hori. Noski mejoratzen dute, gaur egungo standarretara. Zan deten bezala, bian ibiltzen zeanean oraindik oso ortopedikoa notatzituzu gauza batzuk. Posteko da, Blizzard barriro, ez? Gerra hartzen ikustia da, ostras. Nire salantza, habilidade aldetik eta badago baritatea hundixa... Bai, magoak, esatizun, magoak inibili naiz eta guztiare ez dut probatu. Ja. Eta ez dut esaten guztia ez detela probatu, 20. nivel arte kapatuta zeolako, Baizik eta 20 kombinazio guztiak ez ditut probatu. Vale. Eta ero ondo dago,
item objetuek, adibidez, magoa ebelina izenez bara naukan, barak legendarioa naukan, eta legendarioak habilitate bat potentziatzen zin, orduan, habilitate hori bultzatzen zaitu ibiltzera ze. Azken finean, asko mejoratzen dizu habilitatea. Orduan, build desberdinak egitea egongo da. Gero, buildan oreka nola izango da, bueno, hori momentuz hori izin da esan. Hori atera eta jende asko ibiltzen danean ikusi beharko da. Ze jolas hauetan oreka bat egotea importantea da, ez egotea objektu bat guztien gainetik. Eta objektuek, aipatzen zabizela objektuak, badakit diruan egon zala merkatu bat, ez? Benetan gero diruaren truke saltzen zinuzela objektuak, eta olako rollo bat zoan. Ez dakit hori ongo dan, baino aurrekoan bideo bat, eta bueno, gaur gainera erauntzeko Telegram talen jarruten meme bat bihurtu dalako. Monetizazioatik hitzeiteko zea bat, bideo bat aterazun Blizzardrek, eta hitzeiten zuten Battle Pass, 8.000 aldiz hitzeiten zuten, eta Battle Pass izango dira, 3 Battle Pass egongo dira, bat debaldekoa izango dana, bestea izango da pixa, ordaindu bezuna, pixkat, eta beste izango da bastante garestia. Bastante garestita horiek eskinak eta emango dituzte, eta baina baita ere ziega esklusio batzuk ustet izango dituzte. Baina gero, jokalarien artean subasta olako rollorik aipatu da edo? A ber, subasta beti goten da. Gero beste hauza da, diro reala o diro ez erreala da. Ja, subasta beti goten dira hori. Bai, WoW-eko subasta bezala. Hori da. Zu txatean jartzezu, objetu hau, hainbestetan, zein dago interesatuta, eta bueno, erosten dizu edo ez dizu erosten. Vale. Eta, bueno, gero berritasuna, Diablo 2an naiz gogoratzen zegoen, ez? World eta Legion Events gertakizuna zauden. Nik World Event bat egin nuen, betan, ze eventu hori egiteatik zeaiteatik ematez izuten, skin bat, ze zaldi bat eukiko zu orain, alde batetik bestera biltzeko, esan duen bezala mapa dia hortaz, ondo torreko zaizu zaldian ibiltzea. Eta hortaz, skin bat ematen zuten, zein ezkeo, horretik, World Event hori egin ezkero, eta justu, betaren azkeneko World Eventa egin nuen. Jende pila juntatu ginean, boss baten kontra, zure baino askoz nivel altua okoa da. Zenba pertsona, aritz, idea bat iteko? Gutxi gora bera, juntatuko ginean, 15 bat. Vale. Eta ez dezu juntatu nola zango nuke, klana egin, o partian sartu, ez munduan hartatzen da eventu bat da, zuan zaude. Ez da PvP, ez? Pentsatzen dut. Ez dago Friendly Fire. Hori da. Eta PvPa egongo da, no ez? Ez daukat idearik, nik naiz ibiltzen, hortaz. Ja, baina 15 pertsona isometriko baten, izan beda foioi bat. Bai, bastante. Vale. Baina, bueno, momentuz sentsazio honak ikusiko da ekaina 6an ateratzen danean ze ateratzen dan, baina ematen du, lortu dutela jendeak eskatzen zuen ze hori egitea, Diablo hori egitea. No, posteko da. Bai, dano postengan ikuste dut, ez? Blizzarden aro iluna ia bukatu dan, eta argia datorren berriro, ez? 2004-tik aurrera egin zeban, bueno, eta lehenago, ez? Starcraft eta dana, ez? Bere legado guztia, Warcraften historia guztia eta dana, ez? Blizzard izan danakin, azkenengo 5 urteetan ikusi dugune, ez da gizela deitu, baina kagada... Dekadentzia, bai. Dekadentzia da itza, oso. Hori da. Dekadentziakin, postekua da bentsat, bueltea motia. Nola baita. Bai, ikusiko dugu. Eta, bueno, azkenengo apuntillatzeko, komentatzea, jolas ateratzen denean, klana sortuko etela gamerauntziakoa, jendea baldin badao animatzen dana, bueno, ane ongo gehala. Zenbatean irtengo da, badakizu? Jolasa? Dirua? Ostia, ez nahi gogoratzen zenbapatu, non? Ez da, iruroi? Aia erosita daukazu. Bai, nire erosita. Vale, ondo. Ni oso fana naiz da. Eta, bueno, ikusi nun, lehenengo betan irudia pixkat ikusi nitun, eta jendean sentsazioak. Eta ez da egongo early access. Ekainaren 6 arte ezingo duzu jolastu. Ez ezin de jolastu. Vale. Betak egon dia irekiak, eta... Vale. Ustet 70 ordaindu nula, geizkiz bana. Ze Blizzardenak keian paginatan da ez diagoten. Ben ikusi bideo, baina Xboxeko horri aldien mentxet, 80 euro jartzen duz, Standard Edition. Beira. Igual lehena gotik erosteatik merkeagoz. Ja. Bo, ¿veis?
Hala, nahi baduzu, 80 € joku eta aipatu dugu, eta bukatzeko doan jarri dan bat aipatuko dugu, bai. Ze maiatzako 25 arte, Metro frankiziako bigarren jokue Last Light doan diko zue, bale, Steamen, Complete Edition. Orduan, saga ederra da, eta sartzeko oso politzen. Kriston puntua zein dauka, joku pixkat igual sarra geratzen hasi leike, baina beti horioak besterik ez dauzka, así que probatzia merezi da, eta duan izan da, nola ez. Zer da, behin hartu eta bizi ustirako. Apetirako. Bai. Bai, merezi duen jolaza. Bueno, horrela uzten dugu gorkoa. Hori da, aste hona pasa, eskerrik asko entzuteagaitik, eta agur. Vale, agur.